Getxo, 2021ko udal aurrekontu orokorra edakorra izango da, 2020 urtekoa baino 2,88% handiagoa. Gure gastu arrunta behar izan sozial, ekonomiko eta pandemia edatzearen aurkako borrokarako egokitzea eta bideratzea lortu dugu. Udal egoitzaren aurrekontua 10,4%a igoko da, 5.527.000 euroraino, hau da, 520.000 euro gehiago pertsonal sanitarioaren eta garbiketaren errefortzuak eta oro beharrezkoak diren neurri guztiak bermatzeko. Gizarte kohesioaren arloak, zerbitzuak eta eskuhartze soziokomunitarioak ere 2020an baino 600.000 euro gehiago izango ditu. Ia 10 milioi eurotako aurrekontua izango du. Ekonomia sustatzeko zerbitzuak bere zerbitzuak berriz bideratu egin ditu, sektore ekonomikoari premiazko laguntza emateko. Era berean, inbertsioa ahalegina areagotzen dugu eta ekonomiaren eta ingurumenaren ikuspuntutik iraunkorrak diren inbertsioetan jartzen dugu arreta.